Primeran bebi, 82, 10. Irakurketa ozena. Autobusean, nire adineko ezagun batzuk apunteak errepasatzen. Erretiratuak dira, unibertsitatera doaz. Hainbat urtez fabriketan eta lanean jarduneta gero, aiziarako ia denborarik gabe, ikasten ari dira tranche de vie berrian. Gehienek, humanidades deitzen genuen munduko diziplinak hautatu dituzte. Artea batek, historia besteak, antropologia hirugarrenak. Umetako pozia aztua eskuratu balute bezalako ilusioz, ikasle gazteekin nasita jaitsi dira autobusetik. Burutik pasatzen zait gazteek lana izateko ikasi nahi dutela, gehienek horregatik hautatzen dituztela karrera praktikoagoak. Erretiratuek aldiz, lanak anputatu eta lapurtu ziena eskuratzeko, horregatik hautatzen dituztela karrera humanistagoak. Biak ari dira bizitzarako prestatzen, biak perspektiba desberdinarekin ordea. Bururatzen zait bizitzari kaixo esaten ari direla batzuk, besteak aldiz, aio, ahalik duinena esateko prestatzen. Bururatzen zait bizitzari kaixo esaten ari direla batzuk, besteak aldiz aio ahalik duinena esateko prestatzen. Bururatzen zait bizitzari kaixo esaten ari direla batzuk, besteak aldiz aio ahalik duinena esateko prestatzen.